Bueno, ba, Elenak esaten zuen moduan, urte honetako otsaileko udalbatzak aho batez eskatu zion udal gobernuari exigentzia txikiko aterpetzearentzat irisgarritasuna, segurtasuna eta hirigintza legedia betetzen duen kokapen berri bat bilatzea. Erabilera honetarako beharrezkoak diren baldintza minimoak bermatuz eta orain arte zegoen aterpetzeak betetzen ez zituenak. Hortikona, ekipamendu honen kokapen posiblei buruzko zenbait informazio ezberdin atera dira komunikabide ezberdinetan dakizuen moduan, eta gobernu taldeak ez ditu bat ere baieztatu, baina hor daude. Bizkaiko hain zuzen ere, bi kokapen hauek, Bizkaiko Foru Aldundiak Uribarrin duen eraikin bati buruz ari gara, edota Atxuriko Eskola Zaharra aipatu da baita ere. Prentzak informazio hauek jasotzen zituen bitartean, udal gobernuak ez du inongo informaziorik eman, baina egia dena da, Bazarredo kalean dagoen eraikina, Bilbaurria 2000-aren baitan dagoeneko oferta serio bat, eta salmenta hori bideratzeko prozesuan dagoen enean, askartu behar dela gure ustez desde luego kokapen berri hau bilatzea eta urgentzia areagotu egin dela azkeneko hilabete hauetan. Auzo bietatik batean, aterpetzea kokatuko dela komunikabidetan azaldu eta gero eztabaida santxu bat egia da sortu dela, ez? Eta uste dugu EAJ ez dabilela gai honi beharrezkoa den ardura kontua eta erantzunkizunarekin jokatzen ari. Eta horregaitik guk gizartekintzako sinegotziaren agerraldia eskatuko dugu hain zuzen asaltzeko ze puntutara arte egia diren komunikabidetan atera diren informazio guzti horiek eta gestioan guk desde luego dagoeneko detektatu ditugun hainbat akats zergaitik eman diren asaltzea. Eta agerraldi honen eskariarekin batera esaten duen moduan hasieran EH Bilduk eramango datorren asteko udalbatzara mozio bat eramango dugu neguko aterpetzean dauden 50 oheak iraunkorrak izateko. Horrela urtean zehar eskaintzen diren ohe kopurua handitzen da eta honen ondorioz lehenbailen apirilaren 18an itxi ziren ohe horiek berriro irekitzea eskatzen dugu. Eskari hau ze kontestutan egiten dugu, ez? Bain zuzen ere, egun dagoen egoera ekonomikoaren baitan, non aterpetzearen erabiltzaileak 14%-a hasi diren eta langabezia Bilbon gora doa. Hain zuzen ere, 32.518 langabetu sari gara gaur egun hitz egiten. Eta honetaz gain, txirotasuna handitu eginda baita ere. Dakizu moduan udaletzeak urtero kontaketa ofizial bat burutzen du eta udaletzearen datuen arabera 250 pertsona dira egun kalean lo eta bizi egiten dutenak, ez? Baina egia da gobernuz kanpoko erakundeek beste datu batzuk ere badituzte eta beraien esanetan 250 pertsonatik gora ari dira Bilboko kaleetan lo egiten. Eta igorri zaizkigun hainbat datuetan ere ikusi izan dugu apirilaren 18an geroztik itzi zituzten ohe horietan 400 pertsona lo egin dutela. Hau da, ia 500 pertsona daude lo egiteko tokirik ez dutenak. Guk uste dugu, desde luego, bazterketa bairatzen duten pertsonek ez dutela klimatologian edo urtaroi buruzko espezializazio hori ez dutela norabide horretan gai horri buruz ulertzen, ez? Baina badakitena da, aterperik ez baldin badute ate asko itziko zaizkiola. Besteak beste ez dutelako erroldatzeko eskubiderik eta dakizuen modua laguntza sozial askotara bideratzeko errolda ziurtagiri hori edukitzea kasi-kasi lehen da biziko baldintzetako bat da, ez? Orduan, ez da bakarrik aldean lo egin behar izatea, baizik eta gerore erroldarik ez edukitzea eduki itzazken beste ondorio horiek. Beraz, guk uste dugu, pertsona hauek, mota honetako aterpetzeetan iraunkorki egotea, bazterketa sozialaren aurka burrukatzeko beste tresna bat ere badirela. Nahi bauzue galderarik planteatu? Si queréis hacer alguna pregunta. Muy bien. Vale, vas que ricasco. Que ricasco.